Egunon, ostirala, irailak 16, ozono geruza zaintzeko nazioarteko eguna. Gaurko egunez, duela 40 urte, 1982ko irailaren 16an, Sabra eta Shatilako sarraskia hasi zen Libanon. Israelek Libanoren inbasioak iraun bitartean Beirut hiriburua kontrolpean zeukala gertatu zen. Israelen aliatu ziren Libanoko milizia kristau faxistak sartu ziren hiriburuaren kanpoaldean zeuden palestinarren errefuxiatu guneetara, harrapatzen zituzten guztiak hiltzera. Operazioa militar israeldarrek planifikatu zuten, eta argi foku erraldoiak ere jarri zituzten sarraskiarekin gauez jarraitzeko. 38 orduz, 3.500 zibil hil zituzten, eta zenbait historialariren arabera, 20. mendeko krimenik izugarrienetako bat izan zen.